Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Iritsi da otsaila, azkar pasa zaigu urteko lehenengo hilabetea eta jada prest gaude otsoekin dantzan aritzeko. Egia esan bukaera ezin hobea izan du urtarrilak. Azkeneko egunean 2000 pertsona inguru elkartu ziren Donibane Lohizuneko Jai Alai pilotalekuan. Denak prest, Xilabako sei finalistak entzuteko. Bai, Ane Txoperena hendaiarrak irabazi zuen finala eta lehen aldiz emakume batek lortu du artzain makila eta txapela Xilaban. Aztek ganbarakoa oparitu zigun DNA probaren emaitza iritsi da gaitik abiatuta. Elena etxeko Andre, Antoni hemen neskato, gaur ere zenbat datozen, hona lanera eskapo, taldi berean Paristik, zenbat kolono gisako, gure hizkuntza eta lurrekin, justu ez direnak gixako. 11 bizkar sorotan, botatako mila malko, lore joko ta herrientzek, egin baitzieten planto, txapela odolezko ta, hautuzko amatxiendako, zuek ezina guk eginaz, añarro zaudetelako. Lara, lara, la, lara, la, lara, lara, la, lara, la, zuek ekina guk eginaz, añarro zaudetelako. Eta otsailari hasiera emateko hilabete hau aipatzen dituzten hainbat olerki bildu ditugu Maite Urkiaren hau adibidez. Eta hala ere, otsailean horma nahiz abuztuan galda, sasiak eta lili ereiten ditugu. Ibaiaren bazter gorrietan ereiten beti ere. Edo Lierni Azkargortaren beste hau. Otsailetan, ohatzean, emaztearen oinotzak, ate aurreko txakurra uluka. Bekokian, sargoriaren galda bizian, baratzeko pikondoaren itzala, baserriaren harria, sukaldeko pertzetik lurruna, ogi egin berriaren usain beratza, gerriarainoko erreka, mutikotako esku artean zizareak eta amua irintsi zizun lehen amuarrainaren buztankada. Gerrirainoko erreka aipatzen du Liernik olerki horretan eta errekei begira egon beharko gara Luis Gardek ere horrelako zerbait aipatzen baitu. Otsail aldera gainezkatzen zen ibaia, altzairuzko zubia ezin izaten zen igaro hirirantz joateko, behin urak joanda ertz sasitxuak trapu eta plastiko zinguratuak arakatzen nintuen katakumeen bila. Oroipena baino gehiago, sentimendua baino gutxiago. Egia esan ez ninduke harrituko haizea eta euria izan dira asteburuko protagonistak eta gaur giro berean jarraituko dugula dirudi. Hartu du arima ta bazter guztitan galdu zait errima nire geografia emozionalean kale kale egin didatenean. Ba begira, euriaz asko zekien Peio Zabalak gaurko egunez, duela 4 urte zendu zenak, fraide frantziskotarra, euskal idazlea, irratiko aurkezlea, musikazalea eta meteorologoa izan zen Peio. Hainbat urtez ibili zen Euskadi Irratian, hasieran musika programa bat egiten eta ondoren eguraldiaren iragarpenak ematen, tartean bide tradizionalak eta tenporak kontuan hartuz. Antza denez, 3000 CD-tik gora zituen musikazale amorratua baitzen. Horregatik, klasikoak gaur izeneko irratsaioaren 5000 saiotik gora egin zituen. Peio erreferente handia. Organo jolea, euskera, latin, frantses eta gaztelaniako irakaslea, poeta, apaiza, plazagizona, pertsona gutxi egongo dira Euskal Herrian Peio bezain maitatuak. Arrats eder honen mirarian arnas handi bat da gure herrian. Den oro da izadi, den oro argi, Urkizu gainean xume gure pagadian. Den oro da bete, den oroitzen, Iraulaneko. Ziur naiz, Peiok kezkatuta bizi izan zuela 2014ko otsailaren 2ko enbata. Bizkaiko golkoko kostaldeak enbata izugarria jasan zuen egun hartan. Nadia zikloiak eragindako olatuek altuera handiko itsasgora batekin batera txikizio ugari eragin zituzten Euskal Herriko kostaldeko herrietan, bereziki Bermeon, Zarautzen eta Donostian. Eta gaztetxoa zen, baina 1955eko elurtea bizitzea ere egokitu zitzaion. Gaurko egunez, 1956an Euskal Herrian izugarrizko hotz denboralea hasi zen eta ia osorik elurpean geratu ginen gau hartan. Hilabete inguru iraun zuen. Neurketa estazio askotan zero azpiko tenperaturak erregistratu ziren hileko ia egun guztietan. Gasteizen zero azpitik 16,5 gradu, Iruñean zero azpitik 15,2, eta hori egunero. Tira ba, batzuetan zerutik elur malutak etortzen dira, besteetan euritantak, eta noiz edo noiz konfetia. Entzun ondo, 2002ko otsailaren 2an, intsumiso talde batek armadak igorritako dokumentuak konfeti bilakatu zituen Bilboko gobernu militarraren aurrean. Kontzientzia eragozpen mugimenduak deituta, aurreko egunean gobernuak hartutako neurria ospatu zuten, birziklagailu antimilitarista izendatu zuten paper birringailu erraldoiaren bidez Armada profesionalaren porrota ospatu zuten horrela. Bezperan, intsumisioa despenalizatu zuen Espainiako gobernuak. Bai, 2002ko otsailaren 1ean Espainiako gobernuak nahitaezko zerbitzu militarraren eta ordezko zerbitzu sozialaren aurkako intsumisioa despenalizatu zuen. Mugimendu horrek iraun zuen urteetan, 10.000 gazte deklaratu ziren intsumiso Euskal Herrian. Postari zintzo horrek zer daka karpetan, amodio gutunik ez zegokiretan, militarren ohar bat bitxia benetan, bidali duenari eramaiok bueltan, natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana. Intsumiso egin naiz horixe da dana, ahaztu gabe guztioi musu handi bana. Nigarrez ari zara ama maite hori, ba omen nuen beste. Eta egun horretan bertan 2002ko otsailaren 2an Euskal Herrian euskarazeko 10 kidek intsumisio kanpaina abiatu zuten Gernika Lumoko epaitegian. Adierazi zuten euskeraz artatua izateko eskubidea erdietsi arte epaitegiarekin zituzten harremanak bertan behera utziko zituztela. Asteburuan euskaraz bizi nahi dugu oihukatuz ekin zioten EHE Euskal Herrian euskaraz elkarretaratzeari. 200 euskaltzale inguru bildu ziren euskararen kontrako zapalkuntza salatzeko Pirinio Atlantikoetako departamentuaren Baiona. Baionako egoitzaren aurrean. Ostegunean epaituko dituzte Euskal Herrian Euskarazeko lau kide. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatuz ekintza desobedientea burutu zuten iazko irailaren 27an. Zehazki Pirinio Atlantikoen departamentuak Lapurdiko hiriburuan duen egoitzako muruan euskaraz bizi nahi dut leloa margotu zuten. Adi egongo gara beraz, ea zer gertatzen den ostegunean eta bitartean bat egiten dugu leloarekin. Guk ere euskaraz bizi nahi dugu. Eta horri tiraka Xilabako finala izan zen larunbatean eta bertan izan nintzen, beraz bertako saioaren inguruko kontuak ekarriko dizkizuet. Oihan esan, Emakumeak Zientzian proiektuko koordinazio taldeko kidearekin hitz egingo dugu. Puri-purian tartea izango dugu astelehenero bezala eta telesailak eta pelikula gomendatuko dizkizuegu. Eta Grammyen inguruan ere ariko gara, aizue EGOT berri bat dago. Bai, baina ez gustokoa. Otsailak 2 ditu gaur entzuleok eta astelehena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin, jaun andreok, June Romatet Ibarguren, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, bai gaur akaso urteko dantzarik onena egin berri dugu entzuleok. Nahiz eta batzuk ez gaituzuen ikusi, baina nik kontatzen dizuet. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1119garrena du, goizak 10:20, otsailak 2, eta gu 3 hemen hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi. Bai, bigarren kafean zarete, Naiz irratian. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night. 10:22 eta gu txatera begira entzuleok. Hementxe, egunon gaztiak, egunon kafezaleok, Gorkak dio nire maite duta da, zederra den Iker Ibarluzearekin Zumardian, hori bai leku ederra elkarrizketa egin, eta gero kafea zor didazu. Tolosako kafetegi batean. Hemen azalpenak eman behar ditut nik, ze nik gonbidatu nuen Gorka kafe batera, eh? Goiuri dantzan dabil, atzo erreserba egin on afaltzeko inauterietan. Ondo ari zara, bai, leku askotan, ja ez da lekurik izango. Ona gaur eharra dantza. Galdu du norbaitek. Arrazoi Iñigo, oso ona dantza. Gaur rekord guztiak apurtuta 50eko puntuazioa. Koordinazioa, gogoak, bikain. Bueno. Eta guk egunero bezala maite duten tarteari egin beharko diogu lekua gure saioaren hasiera honetan, eta Junior Romatit Ibarguren zuri dagokizu hastea. Vale. Nere maite duta da, bueno, pasa den ostiralean eduki nuen momentutxo bat edo esango dut. Nere ingurua orokorrean ez da asko kontzertuetara joten den inguru bat. Ba, musika talde bat baldin badago gustatzen zaiguna edo bai gerturatzen geala, baina ez da normalean egiten dugun planetako bat, eta egia da ikusi genuenean pasa den ostiralean Mariak eta Esan Ezinek kontzertua zutela, ba, sarrerak erosi genituela Donostiako kontzerturako, batik bat Esan Ezin ikusteko gogoa genuelako hiru lagunek, eta kontzertua oso polit zijoan, iritsi zen arte abesti konkretu bat, ba nik esaldi bat tatuatuta daukadan abesti bat dena, nere lagun batentzat ere asko esan nahi duena, eta begiratu nion lagunari eta ikusten nuen nola begietan zituen hor malkoak ateratzeko, eta gerturatu nintzen beregana, bat batean ginen hiruak besarkatuta eta hiruak negarrez, eta bueno, ba hori da nere maite dutan momentutxo hori. Ze polita. Ba, hauxe Maria Amolategi, bidean hainbat proiektutan aritu ostean, azkenekoa Matilda izenpean, eta aurretik, tira, ba, Euskal Herrian aski ezaguna izan zen talde beasaindarra, esango du. Xuganen, bueno, ba, abeslari izandakoa ere, eta bere bakarkako, bueno, proiektu honekin, baina ondo inguratuta musikari on askoak eta lehengoan, ba, bai, nik ere, bueno, bertan jotzen genuelako eurekin Esan Ezinekin, ba, eukin nuen aukera bera ikusteko, ezagutzen ditut gainera musikoak aspaldi, beraietako, ba, ia denekin jotakoa naiz proiektu batzutan eta besteetan, eta egia esan niri ere asko gustatu zitzaidan, bueno, ba, topatzea eta ikustea berak ere ba, topatu duela, ez, bere bidea bakarkako proiektu honetan, eta jende mordoa bildu zen, nik uste senide eta lagunez inguratuta egon zela kontzertuan, eta tira, Maria Amolategiren diskoa, gure entrevista akustikoetan ere laster defenditzeko konpromisotxo hartu genuen, eta Antxon Sarasua bere pianistak, eta Mariarekin batera diskoa ekoitzi duenak, bueno, ba, gure pianoa estrenatuko du akaso? Zein da zure maite duta, Goiuri? Nere maite duta da xarpa. Xarpa! Xarpa Gure bizilagunaren txakurra. Gure bizilagunaren txakurra. Hemen gure bizilaguna, irrati estudioari dagokionez, hemen ondoko etxe bizitzan, ba, bueno, badago gizon bat, eta gizon horrek dauka txakur bat, eta txakurrak izena du Xarpa. Eta la beltza, belarriak beti tente ditu, eta oso polita da. Eta zer gertatzen da? Gizon hau elkartzen dela goizetan, gosaltzeko, ba, ni bizi naizen plazako taberna batean, ba, jende gehiagorekin. Eta orduan elkartzen dira Xarpa eta Kanela izeneko beste txakur bat. Xarpa da beltz-beltza eta Kanela da kanela kolorekoa. Bai, oso originala izena. Eta nahiko antzekoak dira biak, eta Kanela da lotsatiagoa. Xarpa da lotsagabea. Xarpak nahi duena da, ba, zuri gosaritik erortzen bazaizu zerbait, berak egon nahi du hor prest jateko. Da rumba bezalako bat. Eta orduan ikusten dut goizetan, ba, batzuetan taberna berean topo egiten dugulako, edo bestetan besterik gabe plazan dabiltzalako bueltaka, eta goizero ikusten dut, eta hola jada ezagutzen nau, eta goizero etortzen da kaso egitera. Eta gaur pentsatu dut, ai ama, ez diot inoiz maite duta eskaini Xarpari, eta Xarpak goizero, goizero, goizero kaso egiten dit. Xarpari bost axola, presarekin nabilen ala ez, ondo lo egin dudan ala ez, Irratira noan edo beste nonbaitera noan, berak goizero, ba, kaso egiten dit. Eta orain Kanela, lehen aipatu dizut lotsatia zela, ba, Kanela hasi da guri ere jaramon egiten, eta ba, eguna alaitzen didate, edo goiza behintzat, etxetik ateratzen naiz, eta hortxe etortzen dira guregana, eta esaten dut, ai, begira, nere egunerokotasunaren parte dira, eta txakur hauentzako ni ere banaiz, ez dakite nor naizen, eta horrelako gauzak, ba, Baina, bueno. txakurra dira, baina esan nahi dut, baina kaso egiten didate goizero, digute, eta Xarpa eta Kanela dira zure Fernandino. <laughs> Bai, hoi da, xarpa eta Kanela dira nere Fernandino. Fernandino entzuleok da Tolosako gizon bat, oso ezaguna, urtetan futbol giroan eta oso binkulatuta egon zelako, oso lotuta. Egunero pasatzen dena gure laborategiaren kristaletik, agurtzen gaitu, eta agurtu arte bestela hor egoten da zain, eta bai, baizu, ba, niri ere ematen dit hola poxata batzutan iluntzeetan ere, ba, hemen, lanean gabiltzala berandu xamar, eta pasatzen da, venga, etxeako ordua daukazu eta <laughs> bastanteko grazia egiten dit. Del pueblo, pero ahora no sé si eso está bien y te lo puedo comentar. He salido a caminar. Ba, nere maite duta atzo gauean, etxean bizi izan genuen momentutxo horri. Bueno, ba, genuen gogoa Imanol González Gurrutxagaren Anai film laburra ikusteko. Oraindik, bueno, ba, gauzatxo pare bat falta zaizkio erabat bukatuta egoteko, baina tira, hemen gehiago edo gutxiago denoi egokitu zaigu, film labur hori, ba, sufritzea, eta atzo gozatzeko ordua ere iritsi zitzaigun, ze prozesua luzea izan da oso. Eta tira, ba egin genuen kedadizoa etxean, Eneko, Imanol, Mai Gorostiaga, Goiuri, Janire Arantzabe eta Seiok. Eta zer diren gauzak, ba, Mai Gorostiaga pozok beti izaten dituela, bere Alicanteko lagun batzuk tarteka area joten denean egiten dioten, ba, oparitxo bat, jaki batzuk oparitzen dizkiote, hark ere hemendik eramaten ditu, eta aizue, noiz jan behar ditugu ze hauek? Eta bia, ba, justu ari ginen pentsatzen igandean hau edo beste egitea. Eta Maik esan zigun, berarentzat oso egun berezia zela, ze bere aitak atzo 100 urte beteko zituzken. Eta, bueno, ba, haren aita izan da neurri batean harentzat ere erreferente, inauterizale amorratua, Tolosako Berazubiko futbol estadioko kontserjeak edo zaintzaileak izan ziren bere gurasoak urtetan, eta aizu, ba, afari goxoa egin genuen, proiekzioa eta hitzalditxoa ere, eta niretzat oso hunkigarria izan zen, ba, proiekzioa bukatzerakoan, bueno, ba, filmak ere baduelako anai, guraso, aita lotura horietan halako hausnarketa bat, eta ba, nola Imanol González Gurrutxaga eta Mai Gorostiaga aritu ziren hor, pixkat, komentatzen zer sortu zion bakoitzari, eta Mairentzako ba, oso egun berezi izaki, ba, pixkat, ostra, ukitu zuela, eta bueno, ba, ukitu denok ukitu gintuen, denak hantxe malkotan bukatu genuen, goxo-goxo, eta egia esan, ba, maite ditut horrelako igandeak, eta ba, maite dut, Imanol González Gurrutxagak amaitu duela bere laugarren film laburra, eta oso, oso, oso film labur sendo, eder, eta ona dela, eta espero dut entzuleok zuek ere laster ikusteko aukera izango duzuela. Tengo la cara y no siento nada. Por favor. Baina badaukat beste maite dut bat, Goiuri. Bai, bota, bota. Eske munduko gaietarik onenak egiten ditu Junek. Pasako didazu bat. Buah. Eta Junek gaur gailetak ekarri ditu, eta buau, gaur egun luzea daukagu hemen, bigarren kafearen laborategian, eta nik uste dut gaileta hauek lagunduko digutela eguna hobeto igarotzen, beraz, maite ditut Juneren gailetak. Apunte bat, behintzat utzi bat Julenentzat. Bueno, ikusiko du. Behintzat. Ikusiko du. Bestela ezkutatu ingo dut hortik. Zein da Julen? Ez dugu ezagutzen. Julen, zein Julen? Atzo ez zegoen Julen. Ez dakigu zein dan. Atzo ez zegoen Julen, atzo ez zegoen June. Ah, baina nik gailetak ekarri ditut. Behintzat, konpentsatzeko. Otra vuelta más. Que este invierno no pare. Por favor, una sola vuelta más. Han dejado de ladrar los perros del pueblo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok goizeko 10:33 eta Maite Dut atzean utzita eta gure txatean beste mezurik ez bada, ba, bai, aurrera egingo dugu gure hurrengo gonbidatua segituan aurkezteko. Urteen joana, denboraren zama, ura gazia edana. Guztion lana, hobetuz oraina, garena eta ez izana. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure nahia. Oh, apur, suntsi, arkua, hau da gure patua, ikus, senti, gure nahia. Moztu ditzagun ertza, emandako ezetza. Sofia Jex Blakeen ibilbidea kontatzera nator. Emakume gazteak J.J. Balfour irakasleari, Edinburgoko Unibertsitateko Medikuntza Fakultateko dekanoari, udako saioan medikuntzako ikastaroetara joateko baimena eskatu zionean hasi zen guztia. Bozkatu egin behar zela erabaki zuten. Ondorioztatu zuten ondoren baietz, emakumeak onartzea unibertsitatean, baina baldintza batekin. Emakumeak obstetrizia eta ginekologiara mugatu behar ziren. Denak ez zeuden ados noski. Irakasleetako batek, Robert Christiansonek, materia mediko eta terapeutikoko irakasleak esan zuen emakumeen gaitasun intelektual eskasak eta estamina maila bajuak, profesioa jaitsiko zuela. Hala ere, pronostikoen aurka bere aldeko botoa lortu zuen Sofiak. Beti esnatzeak eta argitzeak zabaltzen ditu bidea. Baina hainbat ikaslek erabakiaren aurkako helegitea aurkeztu zuten. Gizonei eta emakumeei anatomia eta kirurgia berezita irakatsiko zitzaiela uste zutenez, Sofiarentzat bakarrik klase berezi bat irakastea zailegia eta garestiegia izango zela ondorioztatu zuten. Jex Blakey medikuntza ikasten uzteko erabakia bertan behera geratu zen. Baina Sofia Jex Blakek bere lagun batek egunkari baten egiten zuen lan eta honako esan zion. Sofia, agian emakume gehiagok izena ematen badute medikuntza ikastaroetan, ezingo dute zuen parte hartzea ukatu. Iragarki bat jarriko dute egunkarian. Esan eta egin. Segituan, 7 emakume medikuntzan matrikulatu ziren. Isabel Thorne, Edith Peachy, Matilda Chaplin eta Helen Evans ziren. Handik gutxira, Maria Anderson eta Emily Bobel elkartu ziren. Edinburgoko zazpiak bezala ezagutzen ditugu. Gertakari hontatik asko ikas dezakegu. Batetik, ze zaila izan den emakumeentzat zientzia munduan lekua topatzea, eta bestetik, ze garrantzitsua izan den beti oztopo horiek gainditzeko elkartzea. Ba horixe egiten du Emakumeak Zientzian ekimenak. Aurten 10 urte bete dituzte. Ekimenak 2017an eman zituen lehen urratsak Nazio Batuen Batzar Nagusiak otsailaren 11 emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna izendatu ondoren. Ordutik, Emakumeak Zientzianek etengabeko bilakaera izan du eta horretaz ariko gara koordinazio taldeko kidea den Oihane Sanzekin. Egun on, Oihane. Egun on. Bueno, nik kontatu dut Edinburgoko zazpien historia eta topatu ditut hemen parekotasunak zuen proiektuarekin. Batetik esan dudan bezala, elkartzea oso garrantzitsua izan zelako kasu honetan eta zuentzako hori ere garrantzitsua delako, baina bestetik ikusgarritasuna bilatu zutelako eta bueno, horren ondorioz hobekuntzak lortu zituztelako eta zuek ere horixe egin nahi duzue proiektu honekin, ezta? Bai, argi daukagu neskak zientziara gerturatzeko erreferenteak izan behar dituztela, eta erreferente horiek ezagutaraztea bide ezin hobea da emakumea zientzian, eta bai etxekoak eta bai kanpokoak erakusteko. 10 edizio, azkar esaten da, baina 10 edizio egin behar dira. Asko aldatu da proiektua hasi zenetik? Gauzak aldatu dira, baina oraindikan hainbat gauza lortu gabe ditugu. Zenbakiek esan dute goraka dijoazela emakumeen presentzia zientzian,. Baina lidertasun postuetan oraindik kosta egiten zaigu bertan egotea eta sartzen garenean benetan gure puntu horiek edo gure egiteko modua benetan aplikatzea. Marea bizia gara lelopean, ba, Euskal Herriko 34 erakundek kolektiboaren indarra nabarmendu nahi izan dute proiektu honetan, ez da? Baina marea bizia gara, bueno, irakurri dugu ez dela lelo hutsa, ez? Zergatik aukeratu duzue hau? Ba, marea bizia gera, ze ba, gera sare bat, askotan ba, gure kideak esaten bezala, tanta asko osatutako sare bat gera eta itsaso bat egiten dugu. Eta bizia, ze ba, ez dugu sekula bukatuko lanean hori berdintasuna lortu arte zientzian. Beraz, indarrean gaude. Borrokan ari zarete eta oso ondo gainera, eta borroka honek, ba, bueno, forma hartuko du otsailaren 3an, hau da bihar hasiko den egitarauarekin. Programazio mardula osatu duzu, ez? 70 jarduera baino gehiago. Bueno, lan ederra egin duzu jada. Bai, 34 entitate baino gehiago parte hartzen dugu, bakoitzak bi edo hiru ekintza sortzen dituzte, eta imaginatu aste hortan, bueno, hiruetatik 11 arte denak jartzen ditugu. Astelehenetik igandera, hiru hiriburuetan nagusiki, baina herrietan ere, herrietara gure mugitu gara. Beraz, bai, a tope gaude. Urte berririk ez da, urte berririk ez da. Pasa den urtean ere zuekin hitz egin genuen eta gustatu zitzaigun elementuetako bat izan zen, ba, adin guztietako publikoari zuzendutako jarduerak egiten dituzuela, ez? Ez zaretela mugatzen adin tarte zehatz batera eta horrek ere, ba, bueno, proiektuaren eragina hedatzen laguntzen duela. Aurten ere halaxe izango da. Bai. Pentsatzen dugu beti erreferenteak erakutsi bat ditugula gure gazteei, baina gure gurasoak, aiton-amonak ere diren horiei ere erakutsi behar zaigu zientzia egiten, esperimentu batzuk egiten erakusten diegu zenbait ekimenetan, eta agian beraiek izan daitezkeela beraien iloben erreferente zientzian hasteko. Beraz, iruditzen zaigu edozeinek ezagutu behar gaituela, edozeinek jakin behar duela zientzia egiten dugula emakumeok, egon behar garela gure postuetan, aldarrikatzen gure eskubideak eta horretan lanean gabiltza. Pentsatzen dut horretarako ikastetxeekin ere, bueno, harremana eduki beharko duzuela eta lanketa egin beharko duzuela. Nolakoa da, ba, ikastetxeen harrera zuek jarduerak aurkezten dizkiezuenean? Ba, izugarri ona. Gu adibidez kimika fakultatetikan, ni bertako berdintasun batzordeko burua naizena, egiten dugu elkarrizketa du zientzialari bat, eta Gipuzkoan zehar ibiltzen gara herri txiki guztietan, eta 38 talde aurkeztu dira ekimen horretara, eta gaina aurten mugaz bestalde pasa gara. Senperera joan gera, bai, gure apostua beti izan da zientzia eta euskara batuta dagoen horretan, eta aurten nahi genuen Gipuzkoatikan, ba, iparraldera begiratu, eta aurten iparraldeko ikastola badaukagu gurekin partaidetza gure ekimenean. Beraz, bai, hortxe goaz. Ze ona, esan dudan bezala, ba, etengabe eraldatzen, ez, edizio guzti hauetan. Bueno, egitarauari begira ari naiz, eta ezin dugu dena aletu, ze milaka gauza daude, baina esan beharra dago eta entzulei esan behar diogu emakumeak zientzian.eus webgunean programa topatuko dutela, eta zientzia esaten dugunean, zientzia bere alor guztietan esaten dugula, ze hemen denetarik topa dezakegu, ez? Emakume ingeneriak, esperientzia inspiratzaileak, hor bota dut jardueratako bat, abentura kuantikoa antzerkia, baino baita ere, ez dakit, zinema eta zientzia, Monika Bellok aurkeztuta. Saiatzen zarete alor edo behintzat diziplina ugarira iristen, ez da? Ba, horrek egiten du 34 entitate izateak, denetatik daukagu, fisikariak, kimikariak, ingeniariak, arlo guztietakoak, beraz, ikusten da ekimena ere edozein puntuetatik datorrela. Beste bat daukagu ere larunbat honetan, ba, Donostiko arrokak ezagutzea geologa batekin. Beraz, edozer gauza, zientziak gauza asko ditu, ez da bakarra zientzia. Nei pena ematen dit jada nerabe ez izateak, ze nerabeentzako antolatutako itsasontzi batean dagoen laborategi zientifikoa izeneko bisita asko gustatu zait, eh? Pena ematen dit benetan gazteagoa ez izateak. Segundu bat, badirudi seinalea galdu dugula eta segituan saiatuko gara hau berreskuratzen entzuleok eta jarraituko dugu. Tira, ba, Oihan esan, telefonoaren bestaldean dugu berriro Goiuri, bazpade, uste dut galdera errepikatu beharko diogula. Bueno, ez dakit galdera zen, esaten ari nintzen, ba, pena ematen didala nerabe ez izateak ikusi dudalako, ba itsasontzi baten laborategi zientifikoa nola den bisita gidatu hori oso interesgarria egin zaidalako hori, ordea itsasoaren egoeraren araberakoa izango da, ez da? Bai, jakina, itsasoa eta eguraldia ikusi behar dugu zertarakoa. Baina agian aztikoei esan behar diegu, datorren urten eskaini, ez nerabeentzako bakarrik. Baizik eta publiko irekierako. Hori da, bera, gustatzen zait ideia hori. Bestelako mahai inguruak ere badaude eta oso ondo proiektuaren asmoak eta oso ondo barne biltzen dituena, interesgarria iruditu zaidana oso prestatu zure karreraren garapena, ze, bueno, azken finean hau da zuen helburu nagusia, ez? Inspirazioa ematea, ba, beraien arloa zientziara bideratu nahi duten ikasle gazteei. Hori da. Ze beti igual pentsa dezakegu doktorantza egiten duzunean irakasle izango zara unibertsitatean, baina hainbat gauza egin daiteke. Zergatik ez enpresa bat egitea? Zure ikerkuntza egokia izan bada, etorkizuna baldin badauka, produktua sortu dezakezu eta zergatik ez enpresara. Beraz, nola egin eta hori, pixka bat bideratzeko, ibilbide asko daudela, ez bakarra, ez irakaskuntza bakarrik, baizik eta beste hainbeste, eta horiek ere ikasteko. Batez ere, niretzako, holako ekintza egiten direnean, ez ditugula bakarrikan begiratzen publiko orokorrerako edo gazteentzako edo nerabeentzako, baizik eta baita ere guretzako, bai? Zientzialarientzako egiten ditugun hainbat ekimenak, guretzako, gu saretzeko, gu ezagutzeko eta gure ibilbidea erakusteko. Eta gero, egun hauen ondoren, zuen artean, ba, zuk aipatu duzun bezala, saretzeko helburu horrekin, gero harremanak jarraitzen dituzue uztartzen urtean zehar? Bai. Hala ere guk ez dugu inoiz gelditzen, ematen dugu, otsailaren aste horretan agertzen garela, baina guk lehen urtean amaitu genuen proiektua ekainean, eta uztailan ja aurtengoarekin gabiltzan. Beraz, taldea biltzen gara, gainera hausnarketa momentu bat izan dugu, eta lan, benetan ikusten gure ibilbidea, gure etorkizuna nondik joan behar dun, eta hortarako ere biltzen gara. 10. edizioko jarduera hauek otsailaren 11an amaituko dira, Donostiako Akoriumen egingo den ekitaldi batean, eta asko gustatu zait, informazioa bilatzen ari nintzela, aipatu duzuela, ekitaldi festibo batean. Hau da, hausnarketak bai, lana bai, baino jairako eta giro alaierako tartea ere izango duzue. Bai, hortarako zientzialariok beti prest. Gainera oso ondo muntatzen den ekintza da, oso ondo pasatzen dugu, elkar ezagutzen dugu, jende berria sartzen da, baita ere, ba, sortu zutenak emakumea zientzialariak, ba, horiei ere, saritu, eskerrak eman, eta hau ez dela, ekimen hau ez dela hil, baizik eta bizi-bizirik dagoela, horregatik gara marea bizia, eta hor ikusten dugu festa horretan, 100 pertsona baino gehiago bilduko garen horretan, egia dela, gu gaudela. Bueno, ba, guk jarraituko dugu ilargiak bezala mareari adi-adi, hurrengo edizioetan ere ba, elkarrekin hitz egiteko aukera izango dugulakoan. Zorterik onena opa dizuegu egun hauetarako, badakigu dena ondo joango dela, dena oso ondo antolatuta dagoelako, eta besterik gabe eskerrak egiten duzuen, eskerrik asko egiten duzuen lanarengatik, ze oso garrantzitsua da bai guretzat eta baita datozen belaunaldientzat ere. Eta zuei eskerrak guri ahotsa emategatik. <laughs> Baita ere. Ba, hartuko dugu bigarren kafe bat beste batean, Oihan, eskerrik asko. Zuei, esker, aio. Ba, oraintxe agurtu berri dugu, Oihane Sanz azken minutuetan, emakumeak zientzianen, bueno, ba, koordinazio taldeko kidearekin aritu gara, eta goizeko 10:48 ditugula, minututxo bat egingo dugu, Physis versus Nomosen babes estaldurarekin asteazken honetan gure elkarrizketa akustikoko protagonistak ere izango dira. Ongi zainduz eta tratatuz, babes estaldura. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. EMA abokatuak, 611 411 868. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Otra cosa. Yo la conocí en Miami, en Brickell. Ella sabe que aquí hay ticket. Quiere que yo se la aplique, que pa' casa la trafique. Voy a llevarte pa' PR, mami, pa' que veas cómo es que se perrea. Tráete a tu amiga si te gusta la idea. Dile que esta noche vamos a janguear, que rico la vamos a pasar. Aquí nadie se va a casar, pero tú te vas a querer quedar. Ay, aprovecha que estoy soltero, single, mírame mal si quieres que te singa. Te voy a llevar. Gaur, esan dizuet, ez dudala ia lorik egin. Esnatu naizela ordu txikitan. Baina ez da egun txarrena izan horretarako. Izan ere esnatu eta saiatu naiz lokartzen mugikorra hartu gabe, baina amore eman dut ez nuelako lortzen. Eta mugikorra hartu eta orduan ikusi dut, hara? Grammy sariak banatzen ari dira Estatu Batuetan, eta ordu aldaketarekin, ba, ondo datorkit hau dena ikusteko. Hasteko, alfombra gorriko lookak ikusteko, ze badakizue niri hori asko gustatzen zaidala, sari banaketetan adi-adi egoten naizela, nola joaten diren jantzita izar handi eta ez hain handiak, baina bueno, bestetik ikusteko zer gertatzen zen, ze bazegoen jakin-mina Grammy sari hauetan zer gertatuko ote zen, entzuten ari garen Bad Bunnyk benetan irabaziko ote zuen urteko disko onenaren saria, eta horrela ea historia egingo zuen, ze ingelesez izan ohi dira urteko disko onenak. Otra Navidad en la que te pedí, otra Navidad que no está aquí. Feliz año nuevo, pero no tan feliz. Te Se dieron un beso a las 12 y no fui yo quien te lo di. Hace un año que yo estuve. Baina agian Grammy sarien bihar amunean nabarmentzekoena dena izan da esker honetako diskurtsoetan zer aipatu duten, zeinek zer aipatu duen, ze hori ere garrantzitsua da, zure erreferenteak historiako ze bandotan dauden jakitea garrantzitsua da. Thanks to God, I'm going to say eyes out. Esan beharra daukat, argiz kanpora. We're not savage, we're not animals. Ez gara basatiak, ez gara animaliak. We are humans and we are Americans. Gizakiak gara eta amerikarrak gara. Ba, hauxe nolabait, bueno, ba, Bad Bunnyren, bueno, esker hitzaldiaren hasiera, baina zuzen eta ezbairik gabe, ba, bueno, Trumpen politiken aurka eta bueno, ba, ICEren politika migratorioaren aurka ere, ba, egin zuen, garbi eta gogor entzun berri dugu. Hori da, ez zen bakarra izan. Bueno, esan behar dugu, Debí tirar más fotos diskoarekin irabazi duela urteko albumaren saria. Egia esan izendapen ugari zituen Bad Bunnyk, baina, bueno, bat zegoen kategoria horretan Justin Bieber, Lady Gaga, Sabrina Carpenter, Kendrick Lamar, ez zegoen hain argi nork irabaziko zuen, baina abesti onenaren saria ez du berak irabazi. Claro, ez zegoen izendatuta. Baina abesti onenaren saria Billie Eilishek irabazi du Wild Flower abestiarekin, eta oholtzara igo zen bere anaia Phineasekin, bere anaia da bere ekoizlea eta laguntzen diona abestiak egiten, eta Billiek ere, bueno, ba, aprobetxatu zuen tarte hori azken egunetan bere sare sozialetan egin duen bezala salatzeko Minneapolisen eta Estatu Batuetan orokorrean gertatzen ari dena, eta aipatu zuen Billie Eilishek inor ez dala ilegala lapurtutako lur batean. Eta ez dakit zer ditu, bost hitz esaldi horrek, bueno, ba, bost hitz horiekin dena esan zuen, ikusi zen publikoan jendea hunkitu egiten zela, ez? Nobody is illegal in stolen land, eta esaldi horrekin, bueno, ba uste dut eragin zituela batzuei malkoak eta bestei pentsatzen dut, ba, zer pentsatua edo eragingo ziela, beraz, bai ondo aprobetxatuta une hori, ez zen bakarra izan. Ni oso pozik nago Olivia Dean asko gustatzen zaidalako, badakit Iraia Cambrari ere asko gustatzen zaiola, eta Olivia Dean zegoen nominatuta artista berri onena saian, eta berak irabazi zuen, esan bezala ni poz-pozik nago, eta irabazi zuenean esan zuen bera hor zegoela, bere, ez dut gogoan esan zuen bere aitona edo bere amona, ez dakit, badakit zela bi belaunaldi gora, baina ez dakit amona edo aitona zen, eta esan zuen, bueno, ba, ni hemen nago, ba, aitona edo amona, migranteak zirelako, ezta? Eta hori ere, ba, nabarmendu zuen, eta aipatu zuen, ba, ez garela, uste dut esan zuela, ez gara ezer bata bestea gabe, eta bueno, ba, polita iruditu zitzaidan, eta modu sotilean baita, ba, agian, ez dakit, Bad Bunnyren fuck ICE edo ICE out hori baino sutilagoa, baino historia bat kontatuz baita, ba, bueno, aizu, migrazioaren ondorioen inguruan, eta gustatu zitzaidan, eta uste dut, bueno, garrantzitsua dela oholtza erabiltzea horretarako, ez dut hainbeste konektatzen Jelly Rollekin, berak uste dut country sailean edo irabazi duela, ez da hain ezaguna hemen, Beautifully Broken lanarekin, bai. Bai, eta bueno, countryn, ez da? Uste dut bai, hori da, country disko onena. Bai, bueno, bueno, country garaikide album onena. Sail honetan izaten dira hemen, uste dut aztertuko bagenu ikusiko genukeela, diskurtso fededunenak edo jainkoa gehien aipatzen dutenak beti country sailan izaten direla, eta ba, gizon honek aprobetxatu zuen, ba, saria irabazi zuela esateko, bueno, aldarrikapen erlijioso bat egin zuen, baino esan zuen, Jesus denona izan daitekeela, denok izan dezakegula harremana Jesusekin, eta Jesus ez dela alderdi baten Menpe dagoen zerbait, eta hor ere oso erlijiotik jota eta oso, ba, ez dakit, niregatik urrun dagoen diskurtso batean, baina aprobetxatu zuen, niretzako uste dut oso argi utzi zuela, esateko, zu izan zaitezkela fededuna eta demokraten aldekoa, hau da, alderdi errepublikanoak ez duela zertan, ba, fedea berea den zerbait bezala erabili, ez? Eta beste modu batera eta beste puntu batetik, baino egin zuen baita, ba, aldarrikapena elkartzekoa eta bitxia. Yo a little bit. La gente se emocionó, abuela haciendo TikTok. ¿Y ahora qué vamos a hacer? El Tiny Desk me jodió. Si yo no sé ni cantar. Beste saridunetako bat, hauxe, Catriel eta Paco Amorosoren Papota izan zen. Bueno, ba, album latino onenaren musika alternatibo edo rock musika latinoaren album edo disko onenaren saria jaso zuten eurek. Eta diskoari nolabait zentzu ematen dion, edo izena ematen dion kantutako bat hauxe. El futuro pinta mal. ¿Cómo se dice? Fucked up, I think we fucked up. No hay nada que hacer. Soy un impostor. No nos van a creer que somos lo mejor. I think we fucked up. Síndrome de impostor. Who the fuck even are you? Demasiada presión. Eta beste une horrela, barregarria izan zen, Lola Youngek Messi, abestiaren sortzaileak irabazi zuen, pop solista, ez? Pop bakarlari modura interpretazio onena, horrelako zerbait izena du, ze badaude hemen sail batzuk, ez, sekzio batzuk ez dakit oso ondo nola izena duten, baina bueno, pop bakarlari gisa egindako lana txalotu zioten Lola Youngi, berak Messi abestia egin zuen, hemen entzun izan dugu, askotan, gogoan dut Iñigo behin kanpoan zela, ez dakit, Darienen edo nondik zebien eta aipatu zigun, aizue Messi jarri al duzue, ze, hemen ere entzuten ari gara abesti hau eta bai, ba nahiko viralizatu zen eta grazioso izan da ze abestian aipatzen du Lola Youngek, ba, bera dala horrela narratxa eta gaizki hitz egiten duela eta inoiz ez dela nahikoa eta igo zen oholtzara eta nahi gabe ba, irain bat bota zuen. Eta nola Grammyak telebistaz botatzen diren berez ezin dituzte irainak esan, ze gero zentsuratu egiten dute, eta, bueno, ba, erabat koherente Lola Young bere pertsona, bere obrarekin. You know I'm impatient, so why would you leave me waiting outside the station when it was like -4 degrees and I get what you're saying. I just really don't want to hear it right now. Can you shut up for like once in your life? Listen to me. I took your nice words of advice about how you think I'm going to die lucky if I turn 33. Okay, so yeah, I smoke like a chimney. I'm not skinny and I pull a Britney every other week. But cut me some slack. Who do you want me to be? Because I'm too messy and then I'm too fucking clean. You told me get a job and you asked where the hell I've been. And I'm too perfect. Ba, Lola Youngen Messi hau entzuten, jarraituko dugu oraindik badaudelako beste sari batzuk aipatzeko eta polemikatxo batzuk ere bai, ba, batez ere Karin Leonen aldetik ere, hor Pepe Aguilarrekin, bueno, badalako zerbait, baina azken ordukoaren bila egin behar dugu segituan salto, Bilboko estudiotara goaz, ba, Itxaso Leon lankidea, hantxe prest dugulako azken ordukoa gurera goizeko 11:01 ditugun honetan, pixka bat atzeratu gara, baina prest gara harekin izateko. Itxaso Leon Kareaga, egun on. Kaixo, egun on eta astelehen on. Kontatuko dugu Guardiako epaileak espetxera bidali duela joan den ostiralean atxilotutako 55 urteko emakumea. Ustez, bere bikotekidea 77 urteko gizon bat Bilboko Uribarri auzoan partekatzen zuten etxebizitzan hiltzeagatik. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiko iturriek jakitera eman duten informazioa da. Bikotearen etxebizitzan izan ziren gertakariak Maurice Ravel kaleko 12. atarian eta ustezko egilea atxilotu zutenetik dago Basurtuko ospitalean Bilbon. Guardiako epailea igande honetan joan zen ospitalera eta deklarazioa hartu ondoren behin-behineko espetxealdian sartzea erabaki zuen komunikatuta eta fidantzarik gabe. Alta eman ondoren emakumea espetxera eramango dute. Bilboko instantzia auzitegiko instrukzio atalak bideratuko du ustezko giza hilketa delituaren prozedura aipatu iturriek zehaztu dutenez. Eta gogora ekarriko dugu gaur goizean ere aipatutako kontu bat, Zumaiako Estaños Matiena enpresako langileek lanuztea eta mobilizazioa deitu dutela. Ordubete barru, astelehen eguerdi honetako 12etan, ostiral arratsaldean lan istripuan hil zen kidearen heriotza salatzeko. Bertan izango dira LAB, BSK, Steilas, NHID eta hiru sindikatuak. LAB sindikatuak salatu duenez, enpresak langile migratu eta prekarizatuak baliatzen ditu lan arriskutsuak egiteko. Sindikatuaren arabera, enpresaren politika da prebentzio araudiaren aplikazioa inpunitate osoz saihestea eta ondorioz azken urteetan hainbat lan istripu larri salatu behar izan dituztela adierazi dute. Ba, esan bezala, ordubete barru egingo dute elkarretaratze hori. Eta informazio praktikoari dagokionez, uneotan errepideetan azken orduko albisterik ez badugu ere, gogora ekarriko dugu Bilboko Aldirietako C bat linearen zerbitzua etenda dagoela Santurtziko eta Barakaldoko geltokien artean goizean goizetik. Azpiegituran izandako matxura baten ondorioz Renfek bere komunikazio kanalaren bidez jakinarazi duenez. Hala, Santurtzitik Barakaldora edo Barakaldotik Santurtzira doazen tren guztiek Desertu Barakaldo geltokitik hasi eta amaituko dute ibilbidea. Renfek adierazi duenez, autobus zerbitzua jarri dute alternatiba gisa bidaiarien mugikortasuna bermatzeko. Gainera, Renfek ohartarazi du C4 lineako, alegia Bilbo Balmaseda arteko trenek 15 eta 30 minutu arteko atzerapenak izan ditzaketela gurutzatze denboren aldaketagatik eta ibilbideko abiadura mugengatik. Hori oraingoz kontatzeko genuena, ordubete barru gehiago. Eskerrik asko ba Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta eguerdiko 12etan informazioaren hariari helduko diogu berriz ere hementxe Naiz Irratian, baina Lola jaunen Messi ari ginen entzuten. Goiuri, zuk segi ni nahi duzunean Carin Leonen bif pixkat egon dela Nahi baduzu aipatzen da, eta nahi baduzu bai, emango diogu. Bueno, ba, hemen badago, musika mexikar, eta tartean musika tejanoa ere sartzen da. Bueno, hor, mexa kulturaren baitan edo. Bueno, badakizue, ba, Texas bera ere Mexiko izan zela hainbat urtetan, eta azkenean Estatu Batuek, nolabait anexionatu edo lapurtu zuten espazioa dela, eta hor badagoela kultura nahasi bat, eta Texasen ba, mexikar ugari bizi dela, eta bueno, ba, horrek nolabait egiten duela, ez, kulturarteko influentzia horretan, ba, Grammy hauetan, nolabait talde berean sartzea. Eta, bueno, ba, Carin Leonek irabazi du hemen, garaipena. Hor bazegon Fuerza Regida, bazegon Grupo Frontera, bueno, ba, hainbat, talde, baina, ba, Palabra de tos seca, lanarekin irabazi du berak. Eta eskerrak ematerakoan, ba, hainbat artista eskertu ditu eta onartu du, ba, izan direla, ez, nolabait, bueno, ba, hainbat, belaunaldientzat erreferente. Batez ere José Alfredo Jiménez aipatu du Pedro Infante, aipatu du Javier Solís, eta baita rockaren beste izar batzuk, ba, Freddie Mercury, Michael Jackson, eta bar, eta, bueno, ba, aipatzen zuen, ez, ba, erreferente mexikar horiek, ba, egin zutela, eta sortu zutela bide bat, ba, ez zutela imaginatuko gaur egun ere eurek oraindik jorratuko zutena. Baina polemika piztu da, ba, ez duelako hor nolabait aipatu, ba, Aguilar, familia, eta hor badago Angel Aguilarrekin, gainera, ez dakit gogoratzen duzen, baina Angel Aguilarrek kantatu zuen La Lloronaren oso bertsio berezia Grammy Latinoetan, eta hor egin zen pixkat ezagun, nik uste artean oraindik 18-19 urte zituela. Bueno, haren familia, Pepe Aguilar, bere aita, eta, bueno, ba, bere aiton amonak ere, ba, Antonio Aguilar, Flor Silvestre, badaku holako mexikar, kulturako, ba, bueno, familia garrantzitsu horietako bat, eta duela ez hainbeste, ba, Angel Aguilarrek orain 22 urte ditu, esan zuen, ba, gaur egungo abeslari mexikar guztiak Aguilartarren ondorengoak zirela, eta Aguilartarrek zabaldu zutela bide hori. Eta hor ere kritikak eta bif pixkat izan zuen, pentsatuz, bueno, a ber, zure aitona, ba, izan daiteke, Antonio Aguilar izan daiteke, Mexikoko musikaren handi horietako bat, baina beste, izen asko daude, ba, nolabait Mexikoko musika tradizionalari, edo Euskal Herrian hainbeste ezagutzen dugun musika horri, nolabait bidea zabaldu diotenak, eta bueno, hor egon zan pixkat, nahiko bif giroa, eta justu, Ba, Karin Leonek atzo Grammya jaso eta bere hitzaldian, o bere esker mezu horretan, ez ditu aipatzen Aguilartarrak, eta bai, ba hori ez, Jose Alfredo Jiménez, Pedro Infante, bueno, pixkat beranduagokoa da, baina nik uste izar handi horien artean Juan Gabriel bera, eta, bueno, ba egon da hor polemika, eta ez du argitu, oso sutila izan da, ze ez du kritikarik egin, soilik, bueno, ba, izen bat aipatzea saihestu du, eta uste dut, ba, hor badagoela bif puntu bat, eta bueno, dexente komentatu duena. Bueno, ba, Karin Leonen eskutik bide batez, lehen aipatu dugu, Lola Jaun, Bai. Europan bira egingo du hilabete hauetan. Bai, Parisen izango da ekainean. Bai, ea zer moduz joaten den irailean, oholtza gainean, konorte gabe geratu zen. Eta bira bertan bera utzi behar izan zuen. Atzo nik ez dut beste aurretik beste agerraldirik ikusi, baina atzo ondo zegoela zirudien eta biraren datak berrantolatu ditu, beraz, ba, espero dut eta pozten naiz, ondo baldin badago eta susto txiki bat besterik ez zela izan, eta bai, pozik, ze ederra sustoa hor oholtzan, ba, erori egin zen, eta bueno, ba, berriro martxan baldin badabil, ba, gu, poz-pozik. Esan duzu bira ez da, baino oso garrantzitsua Bad Bunnyk hurrengo igandean daukan hitzordua. Super Bowl, badakizue dela, mundu mailan, ez da ekitaldi ikusiena, baino uste dut, top bostean edo horrelako zerbait, dagoela. Futbol amerikarraren, ligako finala, uste dut dela, oker, ez banago, eta badakizue, bueno, edo ez badakizue kontatuko dizuet, urtero, ba, atsedenaldian, partidu horren atsedenaldian, ba, kontzertu moduko bat eskaintzen duela artistaren batek, eta sekulako ohorea omen da, entzun nuen aurreko batean, ez dutela ordaintzen honengatik. Uste dut dela hainbesteko ohorea zu izatea, ez dizutela ordaintzen, Hori da, ez dagoela, ez duela jendeak diru truke egiten, eta gainera uste dut dirua galduz, ze produkzio aldetik eta sekulako gauzak antolatzen dituzte, bueno, azkeneko urteetan oso ospetsuak izan dira, Rihannak egin zuen duela urte batzuk haurdun zegoela, Beyoncék ere egin zuen eta Destiny's Childeko beste bi kideak, atera zituen oholtzara eta bueno, sekulakoa izan zen, Bruno Marsek ere egin du, Jennifer Lopezek eta Shakirak elkarrekin, egin zuten, hor ere polemika egon zen, gero Jennifer Lopezek esan zuelako, artista guztiek bakarka egiten dute, eta nola gu abeslari latinak garen, Elkartu gaituzte, elkartu bai. egin gaituzte, hau da, abeslari txuri bat egiteko bi abeslari latindar, jarri gaituzte, ez? Horrelako zerbait aipatu zuen. Eta aurten Bad Bunnyk, abestu behar du, eta hasieran iragarri zutenean, ba, bueno, kritikak egon ziren, kritikak beti daude, urtero daude egia esan, baina, bueno, askok aipatzen zuten ea Bad Bunnyk ohore hori merezi zuen, ala ez, eta nik uste dut, bueno, hau ez dela neurtzen sariekin, baino Grammyetan gertatu dena ikusita, ba, aizu, musikan lan egiten dutenek ikusi badute, merezi duela Bad Bunnyk egin duen, albumak, eta ona dela, eta ondo dagoela, eta aizu, ba, txaloak merezi dituela, ba, horrek esan nahi du Super Bowlen hortxe atsedenaldian abesteko ere, aizu, bere postua egin duela Bad Bunnyk, eta ondo egingo duela, ikusiko dugu, a ber, nola egiten duen, ze iruditzen zait, horrelako ekitaldietan, ba, egoten dela pixka bat patriotismoaren gorazarrea, ez? Finala da, ligaren finala, eta hementxe gaude, eta bi talde, baina oso estatubatuarra da dena, oso hangoa, eta hor atsedenaldian Bad Bunnyk aprobetxatzen baldin badu baita horrela zaplasteko batzuk edo banatzeko edo horrelako speech anti-Trump edo horrelakoaren bat egiteko, ba ea nola hartzen duten hango futbol zaleek, ze, ez dakit, ez zait iruditzen, niri, espazio seguruena, ba pixka bat establishmentaren kontra egiteko, ez? Ez dakit zer gertatuko den, ez dakit, zer egingo duen, baino tira, ikusiko dugu. Ikusiko dugu, datorren igandean da, esan bezala. Ez dakit Iñigo zuk Grammy sarien inguruan besterik duzun, nik aipatu nahiko nuke Sabrina Carpenterrek Manchilden horrelako ikustaldi izugarria eskaini zuela, sekulakoa izan zela. Egon ziren niretzat gauean horrela bi, ez dakit nola deitu, bi aktuazio kontrajarri. Batetik Sabrina Carpenterrek egin zuelako sekulako horrela abesti honen erakustaldia aireportu batean egongo balitz bezala, eta jarri zituen, atzean bazegoen aireportu bat eraiki zuten oholtzan, eta jarri zituen dantzan han zeuden guztiak, eta bestetik, handik minutu batzutera Justin Bieberrek abestu zuen kaltzontzilotan, besterik gabe, oso bertsio berak egin nahi zuen intimoa, oso stripped down esaten den bezala, eta zentzu guztietan izan zen stripped down, ze galtzerdiak eta kaltzontzioak jantzita egin zuen, bere Yukon abestu zuen, eta aizu, aipatu behar dizuet, niri biak gustatu zitzaizkidala, ez dela, ez zaidala iruditzen bata bestea baino hobea denik, Justin Bieberrek eskaini zuena izan zen, bere ahotsa eta gitarra eta oso modu intimo eta soilean, oso polita, baino Sabrina Carpenterrek baita, A Manchild abesti honekin eskaini zuena izan zen showa, argiak, esan bezala aireportua, dena zoragarri, eta aizu, biak daude ondo. And I like my men all incompetent, and I swear they choose me, I'm not choosing them, amen, amen. Entzuleo, goizeko 11:15 minutu. And I like my men all incompetent, and I swear they choose me. Eta bagoaz aurrera Estatu Batuetako Grammy sarietatik askoz gertuago bizi ditugun sariketetara eta lehietara, eta tira, hurrengo minutuak egingo ditugu Xilabaren inguruan, eta, bueno, baren garaile eta finalisten artean hizketan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Udazkeneko hostoak bezala, dantza batean sartzen gira, klik baten moduan doa, doa, izenik ez, gauzarik ez, joko bat da. Ikusten ez diren hari guziek sortuko dituzte dantza guziak, goxoak ala bortitzak, heldu diren mugimenduak. Iritsi zen larunbata, euritsu, haizetsu eta hotz pixka batekin, baina Donibane Lohitzunen eguraldiak ez zuen garrantzia handirik askorentzat. 3:30etan ireki baizituzten Jai Alai frontoiko ateak, eta eguralditik babestuta geldituko ziren ilara luzea osatzen zuten bertsozaleak. Pixkanaka hasi ginen sartzen eta tokia bilatzen. Aulkiak gainezka baitzeuden. 11 euskalki entzun zitezkeen ilaren artean, bakoitzak bere favoritoaren aldeko hitzak esanez eta gogotsu. Eseriz joan ginen eta 5ak jo zutenean jarri zuten bertso saio askotan entzuten den abesti bera eta hasi ginen denak erritmoan txaloka. Aritz, Bidegain, gai jartzailearen atzetik igo ziren oholtzara sei bertsolariak zozketak agindutako ordenean Maialen Arzallus, Irantzu Idoate, Aitor Servier, Elixabete Etxandi, Miren Artetxe eta Maian Etxoperena. Txalo artean jaso genituen eta agurren garaia iritsi zen. Maialenek Donibane Lohizuneri kantatu zion eta argi esan zuen txapela eraman nahi zuela. Irantzuk entzuleei kantatu zien. Aitorrek etxekoei keinu bat egin eta entzuleen barnean dardara sortzera zetorrela esan zuen. Bestetik Elixabetek txikitan bere buruari egindako promesa kontatu zigun, Xilabako finaleko oholtzan egon nahi zuela. Mirenek aldarrikapenerako tartea hartu zuen, eta azkenik Maianek txapela eta makila lortzera zetorrela kantatu zigun bertso eder honekin. Atxalde on Xilaba, badaukat hainbat poz. Bizitza pasa ondotik, konfiantza galtoz. Ni ta nere burua jarri gara ados. Bide lagun ideia zale eta ahots. Ni ta nere burua jarri gara ados. Txapela eta makila lortzeko prest gatoz. Bertsoz bertso hasi zen saioa berotzen, lehenik binaka zortziko handian kantatu zuten, batzuek euskararen egoeraren inguruan, hurrengoek Venezuela izan zuten ardatz eta azkenik kanboko lurren bueltan aritu ziren. Zortziko txikian kantatzeko unean, gaiak alaiagoak izan ziren eta Maialen eta Elixabet bi langileren paperean jarri ziren kantuan. Ondoren Irantzu eta Mirenek arraun talde bateko bi kideren papera hartu zuten eta azkenik Aitor eta Maianek meditazio klase batera eraman gintuzten haien puntuekin. Txalo eta barre artean egin genuen zortziko txikietako tartean aurrera. Jarraian puntuka kantatzeko unea iritsi zen eta eserita zeuden ordenean kantatu zuten. Azkenik ganbarakoen aurretik 10eko txikien tartea heldu zen. Drogazale batzuen papera hartu zuten Maialen eta Mirenek eta elkar laguntzearen promesa egin. Maiane eta Elixabet bikote terapiara joatea erabaki zuen bikotea izan zen. Irantzu eta Aitor aldiz parke batean eserita zeuden 80 urteko lagun batzuk izan ziren eta damuen inguruan aritu ziren. Urteen joanean, a ze perspektiba izan nuen zurekin lotzeko desira. Damuak barrenetik usteldu nau tira, baina heldutakoan plazaren erdira. Orain kontsolatzen naiz bilobei begira. Ganbararen txanda iritsi zen, irten ziren bost bertsolariak eta Maialen gelditu zen oholtzan. Nik esan behar dut ganberara joateko sarrera irteeraren ondoan nengoela eta han igaro ziren, bakoitzak aurpegian sentimendu ezberdinak erakusten zituen, eta besteak beste ikusi genuen Irantzu Idoate atearen zaintzan zegoen Josu Txoperena besarkatzen. Berekin prestaketetan aritutakoa baita, eta lasaixeago egin zuen aurrera. Ganberan gaia ondorengoa izan zen. Gaur lehen aldiz aitortu diozu zure buruari ez duzula arrazoi. Eta ondo pentsatu ondoren kantuan hasi zen Maialen. Ezteren zubin, nere txokoan, pasa dut bizi ederra, baserri on bat eraman dugu,. Bertan ni nintzen liderra. Gure kabalta, gure baratze, ez da izan lan alferra, baina urteek ze gerra, orain ez dut nik kiderra, nahiz ta nahastu izenak eta gure etxeko bazterra. Hilabetetan pentsatu izan dut, hau ez zela Alzheimerra. Hilabetetan pentsatu izan dut, hau ez zela Alzheimerra. Maialenek hiru bertsoak amaitu ostean jarraian Irantzuk baztertuta den neska gazte baten tokia hartu zuen eta kantuan gurasoekin dituen elkarrizketak eta bere buruarekin dituen borrokak kontatu zituen. Beti ez dira ongi konpontzen, burua eta gorputza. Nekez daiteke indarrik gabe, norbera aurrera bultza. Ta pentsatu dut nahiz ta zaila den, aurkitzen minen hizkuntza. Joan nahi badut goruntza, beldurrak ditzadan usa, erranen dut enaiz untsa. Nork bere akatsak onartzea da, aintzinatzearen funtsa. Beldur gehiago sortzen dit baina, eskatuko dut laguntza. Beldur gehiago sortzen dit baina, eskatuko dut laguntza. Irantzuk amaitu ostean Aitorrek Euskal Herriko iparraldeko militante baten puntutik abestu zuen eta jarraian Elisabetek armagintza enpresa bateko langilearen buruhausteak kontatu zituen bere ganbarakoan. Mirenen hiru bertsoek torturatua izaten ari zen pertsona baten bizipena kontatu zuten eta Maianek ume garaira eraman gintuen bere anaiarekin liskarra izan zuela kontatuz. Gai ezberdin eta potoloak landu ondoren buruz burukora nor helduko jakin behar genuen eta urduritasuna nabarmena zen airean. Baina puntuek ziotenaren arabera, Maialen Arzallus eta Maianek jarraituko zuten kantuan. Hiru lan egin zituzten, seiko motzean lehena eta 10eko handian bigarrena, igerilekuko aldageletan elkar begiratzen duten gaztetxoen inguruan kantatu ondoren, libertimenduan dauden bi hautetsi izan ziren. Hausnarketarako tartea izan zuten eta baita publikoa barrez jartzeko ere. Baina ondoren Maianek oholtza utzi behar izan zuen ganbarako bidea hartzeko. Esan bezala, Josu Txoperena Maianeren anaiak zaintzen zuen atea eta besarkada estu baten ondoren utzi zion igarotzen. Maialen Arzallusek abesteko Aritzek honako gaia eman zion. ADN frogaren emaitzak iritsi dira. Emaitza argia da. Esaldi horiek esan eta Maialen bertsotan hasi zen. Kontatu zigun bere gurasoek gezurra esan diotela eta ez dela haien haurra. Haserre abiatu zuen bidea, baina barkatzen amaitu zuen. Txalo zaparrada batekin hartu zuen bere tokia eta heldu zen oholtzara Maianen. Bere birraitonaren ADN-a aurkitu zutela kantatu zuen eta hiru bertsoetan sendo aritu zen. Horrela amaitu zuen lehen bertsoa. Aldi berean sentitzen ditut poza, tristura eta pena. ADN-a aurkitu dute gure birraitatxirena, 36. urtean ahanzturan utzi zutena. Dena jokatua zen eta txapela eta makila etxera nork eramango zituen jakitea bakarrik falta zen. Eta jakingo duzuen moduan, eta sarreran aipatu dugun moduan, Maian Etxoperenak jantzi zuen txapela. Zutik jarri zen entzulegoaren zati handi bat txaloka ospatzen zuten bitartean. Amaiera heldu zen eta agurren bidez bakoitzak bere buruan zuen guztia atera zuen. Entzun dugu sarreran Maianek eskertu ziela aurretik bidea egin zuten emakume guztiei. Eta neri bereziki gustatu zitzaidan bat Miren Artetxek bere lagun eta ingurukoen txalo eta oihu artean amaitu zuen saioa horrela. Aupa Maiane, aze txapeldun, lagun ta bertsokidea. Gure hizkuntza zergatik ote, da zure ala nirea. Zuzenkeria, purutasuna, dira beldur baten oihartzuna, ez dira norabidea. Gurea ez da bide zuzena, hauxe da adibidea. Hanka sartzeko, arna sartzeko, nahi dugu eskubidea. Imperfektuak, bekatorosak, altxa ditzagun gure ahotsak, ta egin dezagun bidea, okerra bezain librea. Hau guztia amaitu zen larunbatean itxi zizen jaialaiko ateak eta atzo eguerdi aldera aprobetxatu nuen nik Irantzuri zorion mezu bat bidaltzeko saio ederra egin baitzuen eta gainera bosgarren postuak eman baitio Euskal Herriko txapelketan parte hartzeko txartela. Horrez gain aprobetxatuz eta kontuan izanik astelehenean gurean izan zela gaur goizean galderatxo batzuk egiteko aprobetxatu dut eta lehenik galdetu diot kantatzen hasi baino leheneko sentsazioen inguruan. Eseri ziren unean bere buruan zer zen. Bai, egia erran, astea pasa nuen aski urduri eta sufritzen, baina larunbateko eguna iristearekin uste dut lasaitu nintzela eta gogotsu nintzela oro har. Eta egia da, ba hori, abiatu ginenean, jaialaian sartzeko kriston harriera sentitu ginuen, 5 minutuko txalo zaparrada batekin hasi zen saioa, eta horrek motibatu gintuela denak uste dut, eta behin kantuan hasita, hori lehen agurra eta gero lehen ariketarekin, aski ongi ikusi nuen nere burua, eta hortik aintzina, bai, erabaki nuen gozatzea atxaldea, eta ahalik eta ongien eginez, baina hori batez ere, sufritu gabe hori ere, transmititzen zaiolako entzuleari, eta hori esan didatenez lortu dut transmititzen sentitzen ari nintzen poz hori, beraz, ongi. Saioak aurrera egin zuenez, eta aipatu dut eta entzun dugun bezala ganbarakoaren atalean gai gogorra hautatu zuen Irantzuk, eta honen zergatiaren inguruan ere galdetu diot. Bai, ganbarakoarena aipatu diat ere bai hainitz, egia da banaizela ariketa horren zalea berez, eta normalean, hunkitzen nauten gaiak lantzeko erabiltzen dudalako. Eta egia da ganbaran nintzenean, egon naizela pixka bat pentsatzen, ea ze gai zetorren, eta, pixka bat, osasun mentalaren gaitik tiratzen ahal banuen, hortik nahiko nukela. Aski hurbileko gaia zaidalako eta, nahiko barnetik kantatu dut, baina, hori, gustora horrekin ere bai, nahi nuelako hortik kantatu eta gainera, erantzuna sumatu dut eta horrekin pozik. Eta gustora sentitu nintzen amaitzean, egia erran jarri nintzenean, hirugarren bertsoak, plaza lehertu zuen, entzun nituen oihu, txistu eta txalo hainitz, eta nintzen aski kontziente, ariketa ona egin nuela, baina gainera, harrera hori jasotzeak, on egin zidan, uste dudalako ere bazela, Bertsoekiko bertsoei harriera bat, baina aitortza bat ere ezagutzen nautenen partetik agian egindako bide guztiari eta kontziente izanda ere izango zela nire txapelketako azken ariketa, ba, borobiltzearen sentsazioarekin. Irantzuk saio ederra egin zuen eta esan du poztasuna transmititu nahi zuela eta pozik ikusi genuen txapela Maianek irabazi zuen momentu horretan. Gainera, esan bezala Euskal Herriko sarrera ere lortu zuen Euskal Herriko txapelketarako eta ea zer dioen horren inguruan. Maianeren txapelarekin uste dut denak poztu girela. Kriston saioa egin zuen hasita buka Maianek nire ustez, hasieratik biziki ongi kokatua eta transmititzen segurtasun handia, eta gero buruz burukoan, ganbaratik bueltatu zenean egin zuen nik uste agian finaleko sariketarik onena, eta horrekin aski argi gelditu zen niretzat behintzat berea izanen zela txapela, eta hori, maila pertsonalean aprezioa izateaz gain, bertsolari gisa egin duen lanarengatik silaba guzti hontan, superpozik. Eta nire burua <clears throat> ongi, egia erran gustora nintzen egin nuenarekin, arantza batzuk ere banituen ariketaren batean, ez erabat gustora, baina oro har ongi, publikotik ere komunera joan naizenean momenturen batean hori da helarazi zaidana, eta ikusten nuen nere burua Euskal Herriko txartelarako postuan behintzat bai. Gero beti sortzen zaizu zalantza eta hor egon nintzen, atzean pixka bat, terapia egiten, seigarren banintzen, eta deus pasatzen, <laughs> gozatu nuela, utzi nuela niretik, eta ez zela hor mundua bukatzen, baina azkenean bosgarren txartelarekin biziki kontent, Euskal Herrikoa etorriko da, orain deskantsoa hartuko dugu denek, baina aukera polita da uste dut Euskal Herrikoran kantatu ahal izatea, eta hori baliatzera ere bai. Aurten ez gara bertso saio faltan izango, Euskal Herrikoan neguan izango baitugu, baino hori txapelketa da eta horrez gain gogoratu entzule bertso saioak asteburu askotan gozatu daitezkeela plaza askotan eta ez txapelketetan bakarrik. Abiatzen badago beti tren. Bai, June, eskerrik asko egin diguzun laburpen honengatik. A ze bertsoaldi ederrak utzi zizkiguten bai Xilaban eta baita, bueno, aurreko beste lurraldeetako finaletan ere. Bueno, eta ez soilik finaletan, ze gero soilik oroitzen ditugu agian finaletakoak eta tartean beste saioetan ere a ze bertsoaldiak eskaini dizkiguten bertsolariek, baina esan duzun bezala ni mezu horrekin geratzen naiz. Finala zaratago bertsoa ere badago eta Bai, guk behintzat, bueno, nik askotan nabari detelako, ez, finala Euskal Herriko txapelketa bera, finala pasatzen da eta finala ondorengo plazak bai betetzen dira, baina hortik urtebetera berriro plaza horiek ikusiko dituzu beti gauden pertsona horiekin, ez? Ba, nik badaukat beti Oiartzungo lehen saioa da, urtarrilaren lehenengo igandekoa, eta hor nabari da pila bat, noiz dagoen jende gehiago eta noiz gutxiago, eta txapelketek asko baldintzatzen dute hori. Eta esan bezala, ba hori, saio hauek direla bertso bazkariak, direla jaietako saioak edo plazan dena delakoagatik daudenak, ba, gozatzeko modukoak direla ere. Bai, noski. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? I guess we're in time. Astelehenero puripurian tartea egiten dugu eta astelehenero Harry Styles abeslariaren Cinema abestia entzuten dugu, sekzio honi hasiera emateko, baina jendea haserre dago Harry Stylesekin, eh? Jendea dago oso haserre Ze uste dut bere bira iragarri duela eta sarrerak $800 Bai, edo horrelako zerbait jarri dituela eta uste dut dagoela jendea, bueno, nola dagoen jendea. Ze iruditzen zaizue? Eske 800 euro asko da, nahiz eta Harry Styles ikusteko kriston gogoak eduki, 800 euro iruditzen zait VIP, oso VIP baterako dirua, baina ez dakit, osea, kontzertu bat normal entzuteko. Bueno, orduan agian Harry Stylesen musikari alderdia alde batera utzi, eta zinema abestiaren letran oinarrituko gara, zinemaz eta telesailetaz hitz egiteko, eta horretarako gurean ditugu Zipi eta Zape, Coen anaiak, Pospolo eta Mokolo, ez dakit nola deitu, baina hementxe daude Imanol eta Eneko, egun on. Kaixo, kaixo. Momentu baten uste nun itzalduta zegoela, enun. Ja, nik bai. Ui, Eneko, eske Eneko dago itzalita dago. Itxaron, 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 itxaron. Eneko, zein zara zu Agaritze bin? A ber, bai. Ah, tranpazan. Do you think I'm cool too? Or am I Ongi etorri, bikote, esan dut, Zipi eta Zape zaretela, entzuleren batek noiz edo noiz aipatu duelako, anai bikiek Bueno, eta zaretela. irratian baita komentatu dugu, antza daukaula eta Bai, bai, bai. Bai, Bueno, baina ez dakit zertan antza egia esan. Sensación termika, nik esaten bezala. Bueno, baina bakoitzak bere gomendioa ekarri du, ez? Ez duzuek gomendio hori da, Vale. Bueno, siamesak ez dira. Zentzu, ez da zentzu baten. Ez, ez. Ba, nor hasiko da? Ba, ni hasiko naiz. Oso ondo, Imanol. Gaurko hontan ekarri dizuet, pelikula bat Rental Family izenekoa. Zuzendaria da Ikari, eta kontatzen du, bueno, neska zuzendari honek, kontatzen duen pelikula hontan, Japonen dagon edo momentum baten egon dan, hori oso garbi ez dauket, baina bizitza, realen oinarrituta daon lan baten berri ekartzen du. Hau da, enpresa hontan egiten dutena da, a ber nola esplikatzen duten, aktore batzuk lan egiten dute enpresa hontan, eta, ematen dizu, zuri, kliente bezala pertsona bat bizitzarako, bale? Igual momentum zehatz baten behar duzu, bueno, pelikula hontan aipatzen den adibide jarriko ditut, daude bi, pertsonaia, behar dituztena beraien bizitzan pertsona bat, eta, enpresa honek, lortzen dizkie pertsona horiek. Dena faltsua da, dena gezurrezkoa da, baino, adibide modun jarrita dago, neska gazte bat, bueno, neska, ume bat, 10 urte inguru edukiko dituna, eta, beak, dauka ama bat, baino, inoiz ez du jakin bere aitai buruz ezer. Eta gure protagonista dala, amerikar, gizon bat, enpresa honen bitartez, pasatzen da, neska honen aita izatea más o menos. Bueno, izatera, aitaren papera egiten du, Hoi da, antzestu egiten du neska horren aita dela. Hoi da, baino Kontatu dezakezu zergatik, edo ez? Pertsonaia batzuk, badakite hori gertatzen ari dana, Ados. ari gertatzen ari dela, hau da, neska horren amak badaki, ze neska horren amak kontratatu du gizon hau, baino neska ume horrek ez daki. Eta gauza da Umeak pentsatzen du benetan bere aita biologikoa dela, gizon hau. Bai, eta hor baita gertatzen dan kontua da, protagonista honei sartzen zaizkiola gatazka pertsonal oso fuerte batzuk, nun bat-baten konturatzen dan, iten dan hori ez dala guztiz, ba, bueno, gauza on bat, vamos a decir. Ze hor baita jorratzen dira gai oso ezberdinak, osasun mentala pelikula guztin zehar ba, garrantzia handia daukan gai bat da, eta kasu hontan pixkat jartzen dio ikusleai dikotomia hortan nun zure buruari galdetzen diozun, a ber, protagonista egiten nahi dan hori gauza on bat dan. Ja, etikoa den ala ez, ez? Etikoa dan edo ez, edo ume horrei benetan gauza on bat aportatzen ari zaion edo ez. Gero, historian aurrera goazen heinean konturatzen gea amak berez... Zein, spoiler bada? Ez. Ah, bada. Horregatik. Osea, konturatzen gea amak kontratatu duela gizon hau denbora murritz bateako, hau da, ba, 3-4 hilabeteako, ze horren ondoren beak aman helburua da ume hau ikastola batea sartzea, hau eskola bate, oso nibela handia daukan eskola batea sartzea. Orduan, hortako behar du izan familia klasiko bat, ez? Aita, ama eta, nola? Egituratu bat, hori da. Behar du aita, ama eta alaba izatea eta itxura hori ematea, ba, bueno, ba, alabak nivel hori edo behintzat maila hori duela erakusteko, eskola hortan egoteko, eta orduan, claro, aman partetik dena erreza da, porque lortzen du aita faltsu hau, elkarrizketa burutzea lortzen du, baino, claro, horren ondoren zer. Eta, bueno, egia esan, gustatu zait, nola gai nahiko korapilatsua dan, eta azken baten joten zan pixkanaka pertsonaia guztiekin empatizatzen, eta azkenen bukatzen duzu, ba, zure irakurketa bat ateratzen pelikula hortatik, baina, bueno, egia, esan behar dauket pelikula nahiko klasikoa dala eta oso amerikanizatuta daola, protagonista da Brendan Fraser. Baina Japonian gertatzen da. Hoi da, Japonian gertatzen da. Pelikula parte handi bat ingelesez da eta beste partea da japonesez. Eta Brendanek baita japonesez hitz egiten du pelikulan zehar. Orduan, bueno, egia da, Jesus, bosen ikusten den baduzute pelikula, Jatorrizko hizkuntzan. Jatorrizko hizkuntzan ikusten den baduzute pelikula, ba, bueno, gustatzen diela bai ingelesa eta bai japonesa, baina bueno, azpitituloekin dena ondo. Eta non dago ikusgai? Ba, dago ikusgai, Zinema-aretoetan. Ez dakitena da noiz arte egongo dan, así que saiatu alde zuen azkarren juten. Hori da, begiratu zuen inguruko zinema aretoetan, ea ze herritan eskaintzen duten, ze momentuz streaming plataformetan ez dago. Oraindik ez. Eta gaztelerazko version, doblatuta gaztelaniara doblatutako bertsioa da gehien bat ikusten dana, Donostian adibidez, astero, egon da aukera hori ikusteko, eta ba, bueno, originala ikusteko aukera oso gutxi egongo da, orduan, bueno, batzuk, ba, bueno, beraien hizkuntza originalen ikusteko aukera eduki nahi baldin baduzute, ba presa hartu. Rental Family. Rental Family. Galdera bat egingo dizut, Imanol, bueno, Imanol zuri, Eneko, June, denok aipatuko dugu hemen, mahai inguru egingo dugu. Zuek zertarako erabiliko zenukete zerbitzu hau? Esan dugu zerbitzua dela, zuk aktore bat kontratatzen duzula, pertsonai bat egiteko, baina zure bizitza errealean, ez antzerki obra batean, zure bizitza errealean. Claro, pelikulan bertan, kontratatzen duen pertsona da, goazen esatea, biktimaren lekuko, gertuko bat, edo ama, edo alaba, kasu hontan nik uste dut guk, gure buruantzako Hori da galdera, eh? Galdera da spoiler bat egin dut, baina. ez, zure buruarentzat, hau da, Nik ez uste dut nun nukeela ingo, nere buruantzako. Bueno, Ba, esan nahi dut, nik ez, ere, baina esan nahi dut. Iruditzen zait, ja planteamendu, hasierako planteamendu bezala oso gogorra egingo zaitela, eta zentzu hortan ez nukela, erabakiko hartuko, holako ezer egiteko. Inguruko norbaitentzako, ba, ez dakit. Gogorragoa egiten zait, inguruko norbaitentzako zuretzako baino, ez? Etikoki, Bai, gezurra zalantzagarriagoa, esatea ez? zure inguruko horri, bai. Adibidez, ze niri nik ez dut pelikula ikusi, baina burura etorri zaidan adibide bat da, imaginatu, gabonetan, zure izeba osabak beti galdezka daude, eta noiz ekarriko duzu, mutilaguna edo neskalaguna, afarietara, gabonetako afari-, noiz ekarriko duzu, noiz ekarriko duzu, noiz ekarriko duzu. Agian, Urteren batean nazkatu egiten zara, ez dut ja galdera hori ez dut erantzun nahi, edo agian harremanak gaizki atera zaizkizu eta gainera zu triste zaude, ba, bikotea ez edukitzearekin eta galdera horrek kalte egingo dizu. Ba, agian horretarako, gabon afari horretara eramateko aktore bat, ba, agian ez dago gaizki. Izan daike. Hori, baina egia da hori dela bururatzen zaidan adibide bakarra, eh? Eske gainontzekoon soluzioa da psikologoa joan eta tratatu zaiz. Bai, bai. Ze, claro, esan nahi dut, eta pelikulan baita jorratzen da gai hori ondo, eh? Esan nahi dut, puntu bat iristen da nun, ez dakit pelikulan bertan aipatzen duten, edo zuk ikusle bezala pentsatzen duzun, esaten duzu, igual ez zan errazago izango kaso. Claro, umean kasu hontan behar dezula gizon bat, ba, itxura bat iteko, familia estrukturatu bat dezula, eta kasu hortako igual bai. Baina beste adibide bateako esate duzu, jo, ba, igual. Ta, Ze arriskutsua tranpetarako baita ere, adibidez, deskontu bat dago, familia ugariko familientzat, eta nik bi seme dauzkat, kontratatuko dut hirugarren seme bat. Garestiago atatzen zaizu kontratatzea pertsona Egia da, pagatzea baino beherapen hori baino, Bai. hori egia da, hori egia da. Bueno, etxean enpadronatzen duzu eta ya está. Ez, baina zerbitzua aktoreari ordaindu egin behar diozu. Ez, Ezin diozu ordaintzen izena. diozu egun bategatik, etortzeko, ba, ekitaldi hola familiei, bilgune batzuta, eta ya está. Nola enpadronatzea den egun bateko kontua. Bueno, itxoite duzu. Ba, esan nahi dut, pertsona hori fisikoki ez duzu behar enpadronatzeko. Familiarra baldin bazea, hau da, ume bat. Bere datuak lapurtzea. Bueno, ja, joan gara estafa handiegi batera, utzi egingo dugu. Eta Eneko, zuk ze proposatu nahi diguzu? Ba, nik ekarri dut Kneecap pelikula. Eta Kneecap bi arrazoiengatik ekarri dut. Lehenik eta behin, ba, bueno, hau irlandar talde bat da, eta rap musika estilo hau uztartzen dute, eta ba, pasa den astean, esan zuten, ba, bueno, disko berria argitaratuko zutela, eta horregatik ekarri dut baita ze gogoratu zait, ostra, filma hau egin zuten, duela urte eta gutxi, oker ez baldin banago, 2024an. Eta filman kontatzen dena, bada, talde irlandar hau, gaelikoz rapeatzen duen talde hau, ba, bueno, nola lortzen duen fama. Bueno, ta, da beraien historia esango dugu, bo, historia kakotxa artean, ze zati asko, fikzioa dira, erdia baino gehiago esango nuke. Ados? Baino, bai da, ba, bueno, rap talde honek eduki duen, ba, bueno, bere izaera politiko eta hizkuntza gutxitu, kasu honetan irlandar hizkuntza gutxitu honen alde egin duen borrokaren isla da. Adibidez, lehenengo eszenatako baten agertzen da, ba, bueno, pertsonaietako bat, atxilotu egiten dute, eta berak esaten du berak ez duela ingelesez hitz egingo, baizik eta berak irlandesez hitz egingo duela, bera irlandarra delako. Eta hori adibidez esan zuten hori bai zela egia, osea, bai taldekideetako bati gertatu zitzaiola bizitza errealean. Eta, ba, bueno, niri gustatu zait, ba, hori, ba, bueno, nik uste dut eraman daitekela beste edozein zentzutara, adibidez, euskararen kasuan ere ikusi dezakegu, ba, bueno, kasu batzutan euskaraz hitz egiteagatikan, ba, bueno, jaso dezakegun erantzuna autoritate edo beste edozein instituzioaren aldetikan, ba, izan daitekela pixkat ezkorra. Eta, ba, bueno, niri gustatu zait, a ber, komedia bada pelikula, ez da hemen, oso sakona, baino bai du komedia horren barrun, ba, bueno, Mezutxoak daude. Mezutxoak daude, adibidez baita, esaldi bat askotan aipatzen dena, filmean zehar da, irlandarrez, hitz bat britainiarrentzat bala bada, edo hori, ez dakit zehazki hola itzuli behar den, baina bai, ba, hori askotan esaten dute, pertsonaiek, eta barduan, ba nik hau ekarri dut gaurkoan. Oso itxura ona dauka, eh? Go fucking Dr. Dre egin. Eta hau non dago ikusgai? Filminen. Filminen dago ikusgai, oso ondo. Oso proposamen polita, Eneko asko gustatu zait. Eta June, zuk ze proposatu nahi diguzu? Nik ekarri dut telesail bat, Oh, ja. Goiurik esan zidan, ez duela ikusi oraindikan, eta iritsi zaitena, Goiuriri gustatu al zaion serie bat dela, baina ez duela. Ez du ikusi nahi, eta da The Bridgerton seria. Gaztelaniaz Los Bridgerton. Zertaz ari da neska hau? Pentsatzen ari nintzen, bakizu zer etorri zaidan burura? Eraztunaren. Ez daukat ikusita. Ah, pentsatzen nuen Bueno, ikusia daukat eta lo hartuta, así que imaginatu. Vale, orduan Bridgertonak. Hori da zure proposamena. Bridgerton, hori da. Laugarren denboraldia oraintxe argitaratu da, duela 3-4 egun, 29an. Eta orain argitaratu dituzte lehenengo 4 kapituluak, eta hurrengo 4 kapituluak argitaratuko dituzte urtean dagoen egunik hoberenean, otsailaren 26an. Apuntatu mesedez, ez ezazue urtebetetzea da, bale? Imanol? Bakizu, Apuntatu. nik daukadala gordeta June Erromateten zenbakia ere mugikorrean June Erromatet zorionak bezala, ze urte batean ahaztu egin zitzaidan eta horrela ez zait ahaztuko. Bai, gaina ahaztu zitzaizun nik bizkotxoa ekarri nun egunean. Galdetu zenidala. Zergatik Zergatik ekarri duzu bizkotxoa? Bai. Baina bueno. Bai, beste batean gertatu zitzaidan nere lagun Iñigoren aitonaren funerala zen, eta han geuden hiletan, eta Iñigoren urtebetetzea zen. Hau da, bere aitonaren hileta eta bere urtebetetze eguna. Eta hileta bukatu zenean, ba, gerturatzen zitzaion jendea, eta ai, zorionak, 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 zorionak. Eta halako batean, ja, 10. pertsona edo pasa zenean, esan nion, ze Iñigo, ze ate duzu, matrikula de honor edo horrelako zerbait? Eta Iñigok, ze bata, mundu guztiak zoriontzen zaitu? Eta esan zidan Goiri, nere urtebetetzea da. Eta, pentsatzen nuen hil ingo nintzela. Beste edozein egunetan barre egingo nuen, baina bere aitonaren hiletan, momentu hori berak nola begiratu ninduen esateko. Chica, qué desastre. Oh, chica, qué desastre. Bueno, orduan, zure urtebetetze egunean, denboraldi berria. Otsailaren 26an, ateratzen da denboraldiaren bigarren zatia. Ezagutzen ez duenak Bridgerton familia. Bridgerton familia berez dira, esango nuke 8 seme alaba, denak, izena daukatenak ordenean, abezedariaren ordenean. Ara? Lehenengoa da Anthony, Benedict, Colin, Daphne, Eloise, Francesca, Gregory eta Hyacinth. Osea, hori nahita edo Nahita da, bai. Eta, bueno, hasi, lehenengo denboraldian aipatzen du bere amak horrela nahi zuela, eta horrela joan direla. Eta pixkanaka, lau denboraldietan zehar goaz ikusten nola doazen ezkontzen, ba, seme alaba bakoitza edo trama ezberdinak seme alaba ezberdinekin. Eta kasu honetan da Benedict semearen, trama esango genuke. Benedict da, pertsona bat orain arte lau denboraldi hauetan ez duena ezkontzeko intentziorik ere, izan, bigarren semea izanik berez ezkonduta egon beharko zuen ja edo hori da esaten zaiona, eta Ah, mutil zaharra. berak nahi duena da bakarrikan libre izan, egin nahi duena, eta hau da, ateratzen da parrandan, esnatzen da, esnatu behar duene, esnatu nahi duenean eta ez behar duenean, eta pixka bat horrela. Eta bere ama dago bere atzetik, ba, mesedez ezkontzeko intentzioarekin edo ezkondu nahi duela, eta abar. Claro, amarentzako dalako izugarrizko beharrezkoa da, Bai. Dezepzioa, ez? osea, semea ez egotea ezkonduta. Dezepzio, bai, bueno, pixkat bada dezepzioa, baina bada hori, beraien, fama edo mantentze aldera, ba, familia onekoak dira eta, bo, garai hortan, ez, ba, ezkonduta egon beharko luke. Eta, trama honetan ikusiko duguna da, lehenengo kapituluan, maskarada bat egongo da, Benedictek neska batekin egingo du topo, non ez den beste neska guztiak bezala de ezkondu nahi dut, ezkondu nahi dut, eta ez daukat beste intentziorik bizitzan. Eta orduan atentzioa deituko dio, baina maskara duenez ez dakit zein den. Eta, 12etan maskara kendu behar denean neska hau desagertuko da, atzean eskularru bat bakarrik utziz. Eta orduan, bada, ikusten dugu neska hau zein den, neska hau neskame bat da, kolatu egin dena dantza horretan. Eta pixka bat da trama, denboraldi honetakoa non, ezagutzen diren, badoazen pixkanaka ezagutzen, baina Benedict ez da kontziente bera dela, eta pixka bat, horrela izango da denboraldi hau. Baina istorio hau ez da errauskinaren istorioa? Bada pixka bat, errauskinaren atzetik, badauka ere, bueno, momentu bat baina gehiagotan, badauzkate gerturatzeak Benedictek jakin gabe, bera dela maskaradako neska, Benedictek pentsatzen duelako nola egongo da neskame bat, ez, horrelako festa batean, eta pixka bat bada errauskinaren, ikuspuntua, eta gero daude, ba, atzetikan beste ez dakit zenbat pertsonairen historiak eta subtrama txikitxoak ikusiko ditugunak denboraldi honetan. Barkatu. Eta hau Netflixen ikusgai. Bai. Ba, azken minutuak baliatuko ditut nere gomendioa ekartzeko. Ez da gomendioa oraindik ez delako estreinatu, baina kontatu nahi nizuen atzo Grammy sariak probestu zituztela, ba, trailerra iragartzeko The Devil Wears Prada, deabruak Pradaz janzten da, pelikularen bigarren atal bat dator, ba, hamarkada batzuk geroago, badakizu sekulako arrakasta izan zuela lehenengoak, eta orain aurrekoan ere aipatu genuen nostalgiaren aroan bizi garela, eta ba, nostalgiaren aro horretan badatorrela pelikula honen, ba, bigarren zatia, eta atzo Grammy sariak zirela eta ba, aprobetxatu zuten hau erakusteko, ze bazekiten, bueno, izaten da, Grammyak izaten dira, audientzia asko izaten duten emanaldi bat, eta ba, marketing aldetik aizu oso ondo. Hello? Well, look what TJ Maxx dragged in. Sorry. Who is this? Do you know her? Do I know her? I'm Andy Sachs. Andrea? She was one of the Emilys. One of the what? Am I having a hallucination? Hi, Emily. You also know her? We were at Runway at the same time, Miranda. Really? Where was I? Bueno, ba, Meryl Streep handia bueltan da, Miranda Priestleyren paperean, Anne Hathaway bueltan da, Stanley Tucci bueltan da, Emily Blunt bueltan da. Hau da, lehenengo pelikulako guztiak ez dut esango, baina protagonista nagusiak bueltan dira, eta honek esan nahi du. Lehenengoa ikusi baduzue, ziur naiz, bigarrena gustatuko zaizuela. Lehen esan bezala nostalgiagatik bada ere. Ez dakigu oraindik pelikula ez da estreinatu, maiatzaren lehenengoan estreinatuko da, eta orduan jakingo dugu ea ona den ala ez, baina momentuz zaizu. Ona da. Ona da, bai, ez da? Bakarrikan, Banekien hori esango zenuela. Una de las Emilies esateagatik, pila bat gustatu zait esaldia, one of the Emilies. Pila bat. Bai, ba, maiatzaren 1ean estreinatuko dute zinema aretoetan, ordura arte itxaron egin beharko dugu jakiteko pelikula ona den ala ez, baina ziur ikusle ugari pilatuko dituztela. Ba, horrela iritsi gara eguerdiko 12etara eta agur esan behar diogu entzulei, baina badakizue gu hemen egongo garela bihar, goizero bezala, 10:05 gutxi gora behera, zuekin kafea hartzeko prest. Keep calm and bigarren kafea.